imitazio erronka abiatu du kirikinok. Baina, zein da proposamena? Ba, kuadro, eskultura, filmetako edo eta liburuetako pertsonaiak zein bururetzen zaizuen konturen bat? Ba, imitatzeko proposamena luzatzen dizuegu. Maiatzaren 24 bitarte bidali daitezke lanak, eta maiatzaren 25-etik maiatzaren 30-era arte, bozkaketa fase abiatuko dugu kirikinotaldea.eu satarien. Hilabeteko azkeneko egunean, puntu derrauek zozketatuko ditugu parte hartu duten lagunen artean. Animatu eta parte hartu!